Ja, jokatzea, eta gaina jokatzen duzu. Bai, pixate, ja, bertikala, horizontala, horrekin, jokatzen duzu. Zera hori berez, negatikoa hori da partikera berez grano handia. Ze kontzertutan oso hori gutxe gotetan. Ze... Ez dira retrato normala, kalea. Orduan asko zer definizio handia bai bat. Eta pelikula zer berdina betzen zu? Ez berdina. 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 Baina, txuri betzen ere, esposizioa segunzen bat ezten direzun ere, ez da nolako zer behit, mesun ami. Egin ezak ezun parte, segun zen parte ere erabiltzen ezo, kontraste gehiago, gutxea guardazena, bai. Hau egeinenak kontraste desente daukate, nire nire guztatzen zaitelako horrela, konzertua direlako, eta gaia pixkat ere, pues igual gogorra delako ez.